Argiaren podcastak. BTN, berezkoa eta naturala bideo podcasta, kultur munduko jendea eta aktualitateko gai randomak. Aner Euskitze, Oiana Arana eta Ize Aranak aurkeztuta, BTN, bi astelenean behin argia.eusen eta plataforma guztietan. Beranduegi. Marxismoa, konstelazio familiarrak, crossfiteroak eta beste flipau batzuk. Egunen batean aldatu beharko dugu eta jartzen dugunen entzun jendiak, ez? Ameran jartzen dugun kantak askotan lehenengoak baino txarra badia. Edo behintzat gugandik edo guri buruz gehiago zatute. Baina, bueno, hori begarren baina, gozen hau saio berezia data. Oso berezia. Oso berezia, dakadoako garagardo bat esku batean eta gaua da. Hori ja guretzat da, bueno, kristona. Bakarri berritxun eta oinatin egin ditu galakoak kasik-kasik. Baina oraingoan, gujun beharren, etorri jakuz. Batez, bi. Bai. Eta horregatik egingo dugu inoizko saiorik parekidena. Hori gisa da. Hori historikoa da. Bai. Historikoa da beranduen hasieratik. Saiorik gazteena. Ere bai. Zema rekor, Etxoen, badago gehiago, Saiorik Bizkaitarrena. Badago erdizka bat, mintzo dena. Nio lan bestiri. Hor entzun duzuen hori da The Real Bizkaitar. Eta, bueno, eskadaziko oinatiko historiaz gerbetan, baina gehiago gurea zara bestena baino. Bai. Eta bai da, hor triple bat botako bat, naiz eta bi zigor dazkat. Gurasoen kontura bizirenen saioena. Ja, ni erdizka. Bai. Erdizka zer da? Guraso bat. Hanka bat gurasoenean bestea kanpoan. Bai. Nik espero 0,7 pixkat. Bueno, 0,7, uneko 70 kanpoan. Ja, nola joango zara lota gaur? Bai. Eta gaur jandeten taperra ere, toki boletik atea da. Eta? Niri jo nauzu hor bihotzean gogor, ze hilabete honetan bueltatu naiz etxera. Beste bat! Beste baina. Zer polita, jarri elkarrekin. Gero egin negar elkarrekin, mesedez. Hortaz izten dezakegu pizkat, Bai. Ni hortizen naiz pasa, baina badakit. Bai, Badela. gogorra. Eta justo aste honetan perrok... Joder, egia. Perrok... 100 milioi emango zizutela, ez? Asako diru. Bon, ja pozik gongo zehazte? Bai. Jende gutxi gara behar dugunak eta diru asko izango da orduan. Txakur zantzezet, 100 kilo, gorde ditula, aspaldi onartuta zeudena, baina manatu gabe eskanak, eta hori berritasun bezala, zue bezalako kalparrei. Alkilerren inguruko manifestazioaren ostean. Mandrilen, hori da. Egon badoerando. Kasualitatez. Kasualitatez. Palestinako estatu onartu zunean bezala, justo hauteskunde baina pizkalenziago eta lako gozak. Gure txakur. Baina... Eta justu hurrengo gunean esan zuen Banco de Españak alkilerrei topea jartzea planteatu zitekela. Posibilitate. Bai. Eta zein zan topia? Topea. Ze zifra. Topea. Orokorra. Bataz beste, 750 piku uste dut. Bai? Oinatin ja 900 jaiken. Alokairua, 900, bai. Claro, bataz beste. Hombre. Bataz beste, bueno. Iain. Baina hemen duen diru laguntza eskatzeko alkilerra 800 euro, baino baxukoagoa izan behar da, etxearena. Hori bilatu, hori baino gutxiagoko alkiler bat eskatzen duen. Hemen ez? Pixua. Hemen ez da izango, zautzan. Hemen zautzan, ez? Ni gazte izen egon naiz, eta ez da ere. Ez da ere, Barakaldon badakit ere ez. Eta oinatin, Nik anekdota txiki bat honen inguruan, Bartzelonan egon zen desesperauta, habitazio bat topaiteko, alkilaiteko, eta azkenean, aiau nintzen
ala moduz, anuntzio batera, nun alokatzen zuten barku bateko kamarote bat Bartzelonako portuan. Eta zenba diru? Idealistan, 400 inguru. Etzan kontatu merkia. zinun, Bai, igual bai. Nik uste bai. Bai, izan daike. Hemen, berandueko. Fan bat. Bai? Fan bat. Kontatu genuen, hemengo parekidea. Zala, hemen parean, hemen atzean, ez? Karabana... Karabanin. Baina karabana hitza esan gabe. Hori zen honena. Ez, tipo... Karabanin, kanpinaren kanpoaldean. Hori. Eta ezin zan moitu kotxea, ez? Bai. Ondo. Bueno, kotxea, bai. Bueno, hori. karabana, bai, Bai, handi. Bueno, baizu. Hasi gara ligatzen, baina... Oñatin Ezaete badago. libratuko orkesteaz, ez? Ja. Ah, Kenduko claro. dugu ja sama hori, eta gero ja Vale, eskatu vale. daitezen, ez? Bai, claro. Claro, ze gaur, zure agotxa eta nirea gutxo bera, ja, zagutze dute. Superizar eta bioz aparte, gurean dira. Panpinei puritik besoa sartzen dion berritxuko maren. Ez dela guztiz berria, Maren. Nez. Hemen ez dago berririk. Ez dago berri. Hemen dena daude, erabilita. Baina, maren. Ai, kaixo. Hori da. Bueno, eta bestea. Eta bestea, Euskal Kulturetometroan oso top jotzen ari da gure Peñaka. Bueno. Peñaka lankidea eta gaztetxeko kidea eta oso zauztarra. Bai, eta podcast ontako izlaria ere, bai. Lehenbiziko hitza normalen ere izatea. Bai, esan. Argiaren podcastak. Eta hori introan, publiare sartzea batzutan, Ze, de hecho, temporada hontan, ez dakit zertzan, Garbineren podcastak edo zeo, bueno, entzute zuen jakingo, zu igual zuek ez tezu entzuten, ez? Bai, normalin entzute zunin bat, entzutezu beste baten publizidadi. Ja. Hori ba. Garbinena sendabelarrena. Sendabelarrena, Bai. Bueno. Bai. Bueno, hori ez da ikasten txikitatik, ez? Zuere prostituitu behar izan zara, kasetaritza, nola esan nuke? Nola deituko zenioke lehen soldata ematen zizun etxeari? De hecho, lehen soldata izango zen argia, bea, Bueno. Baina gero bai. Gero hori nintzen, hor. Bai, ez da? Bai, hori nintzen. Osa, guk ordainotako diru publikoekin zuri Nei ordaintze ziaten. irratian alako gauzak egiten. Bai, bueno, gauzak egiten ditu, Publirik ez ziaten sartu hori, bai. Batzuk publiak egiten dituzte, plan kotxeenak eta holako... Euskadi irratia, Bai. Euskadi irratia. Ez duzan nahi, baina Euskadi irratia. Ez du publirekin, ez? Ondo, vale, bueno, pues ya está. Horrarte gaurko berandogi, oain ja, Agur. dena libre. Horrela, Dena libre. sortzetik hemen dagoen bakarra orduan gaur zu. Zorreratik bai, zorreratik bai. Hemen... Podcastismoan aurretik, bai, aguantatzen deuna. Bai, eta... ez dakit, sartu zitein edo zuen gaur. Nik gauz atzoko dikarri ditut, baina gordeko ditut hor. Ze badakite desiatzen zaudetela. Asi. Ze, karo, zuzeneko hemen dakao pertsona bat esaten duna, hobeto maldatzen dela jende horrean hitz egiten. Bakardadean baino. Osea, bi Euskal Herria dauzkago hemen hor dazkatuta. Euskal Herrian oso mitikoa da, kontzertu batera jun, eta aukera dakasunean parez pare ikusteko, ze dituzu. Ipurdia paretaren kontra jun, eta leketa urrunen jarri kontzertutik, edo zeatik, bazpare, aberia, abeslariak zoze esaten dizun, eta hor, karo, nabarmen geratuko da, eta mugiko horreleko guztitan daudenez, aberia gero grabatzen nauten, eta Instagramen, eta hori dena. Bai. Bueno, berritxura etorri zinetenean zuek, kontzertu bat izan gabe ere, jendeak ez zuen nahi aurreko hilaran jarri. Ezen jarri. Ja, oinatin Esan dauz, zidaten, bai. zerbait galdetzeko asmoa bazenuten, ez zirela sartuko. Eta esan behar izan nian, ez dute galdetuko ez. Oinatin dauz 3 metro reglamentario, dozin kontzertutarako eta utxune bat egon behar dara 3 metrotakoa. Eta gero ja urtik aurrera ja banakako batzuk ikusten dira, eta gero ja jendia. Bai. Oinatin ikustu dela Euskal Herriko publiko zozuena. Ez da bai, erraxa, Bai. Ez dut uste. Ni egon dana erromeritxotan 4 pertsona egin, plan 4. Eta 4ak zut, dantza egin gabe. Jende gehiago eszenatoki gainean,
Langa oso Pogoak altu. desagertu dira? Pogoak desagertu dira? Pogoak zeda. Pogo, ez da pogo? Bultzaka, hola... Bai, gu pogo ditzen genio. Bai? Ez dakik gazteek nola ditzen diozue, noain? Ja, Punkoi, musika... Boio. Berritxun boio. Boio. Aririgia da. Bai. Eta ez dela egiten? Oain boiorik ez dago, ez? Ez que ez da ondo ikusita ja, no? Berritxun bai. Bai, kontainerrean? Aurrekoan izan zen terraza batean, eta boio egin genuen. Kontzertua edo... Obviamente, zehar-xeagoek bultzatu genuen boio hori. Gazteak ez zeuden. Zehar-xeagoek, aguanta zen. A ber, beraientzako zarra naiz. Baina, bueno. Hostia. Vale, sarra. Pues... Bai, bueno, boiorik ez. Eta izar, esango dizut, oinati bakarrik ez dela. Hori vale. gertatzen den espazioa. Ni antzestuta nago, antzeslan berdinarekin Euskal Herriko edozein txoko. Eta Espainiako bat, eta hoa. Bai, aldia. Osea, yo soy español kantatu dezaket bolo horren ostean. Eta ez da broma. Zein zan taldea? Ez, guk antzestu, vale. berdin da, hemengo antzoki baten, edo joan kanpora. Txontxon? Espainiara. Txontxongil? Bai, txontxongilekin. Ez dute hitz egiten, txontxongile hori. Bueno. Eta Espainian, bravo! Oiukatzen dute, fua! Baina hemen... Ez que nabarmen agertzearena hori eben jorratu izan dugu batzutan, ez? Baina hori da, ez? Nabarmen agertzea jendearen aurrean. Osa, bataz bestetik ateatzea, ez? Piskat, dantzan hasten den hori aurrena, Bai. edo ez dakit, afaritan beste gentzuteko moduan hitz egiten duna, ez beti bat, baina lehenengoa, edo ja paper hori beren honeta dakana kuadrillan badago bat, edo bi, baina hortik ja rollo publikotan nabarmentzea ez da oso guria. Hori da zure teoria. Nik uste ez, baina hori esan behar dut apurtzen nahi dela. Oso pozinago belaunaldi berriekin. Asko gehiago egiten da dantza. Bai, gazteek bai. Nere gaztaro betean baina. Mutiek bai. Dantza taldetan ez, Euskal dantzateran derrepente danak emakumea dira. A ber, ondo baina. Bai, espazioa emakumeak eskatu duenean gizonak desagertu dira, ez? Mutiak itxura danez futbolian dauz entreteniuta. Futbolearen hegemonia hori beste gai bada, baina, bueno. Bai, hori, bai. Hemen itzen dugu hortaz, baina... Ja, en plan, 10 urtekin dako A taldea, B taldea eta Z taldea. Eta Z taldea dira txarrenak, ez dizu, bai, autoestima bizitza zorako... Hori bertzotan be holan da, ez? Bertzotan be bai? ez da holan. Bertzotan be maiak daude? Ez taldi daukizela. Akuk, dekuk da zekuk da batzuk eixako horretan da besti baino. Ba, bueno, hori bai. Bueno, hori da nian, ez? Ja, bai, dirua sartzea ja hor. Bai, ja. Baina, eurek kokatzen di maian, ez? Eurek esaten da, nina oin amengo maiako, ez? Ala asmetana, ez dakit. Bueno, hori beten engatzen. Zer momentutan aldatzen zuen katxia? Hori salduku datzen enpresa batek. Baina uste zu, baina zuk erabaki leikezu. Zuk esatzen, ni bostean pau nahi ditu. Igual dau pertsona bat aneon leikena, baina erabaki dezake B neotea, eta orduan B-ekin seguramente plaza gehiago lortuko ditu, ze B-ek daka tarifa bat, eta orduan da pixkat horrekin jokatzea. Osea, espekulatzea, total. Bueno, gora bera. Talankutik kanpo deitu? Zuzenian? Maialen, torriko altzea. Doainik. Oso truk. Ez da uste, ez. Ez? Beak zuzenean, bai? Bai. Baldera trampa zan. Baina, bueno, ez dakit kobratzea doazenean ja, ez dakit, bueno, hori ja. Zenba kobratzen du? Zenba kobratzen du Maialenek? Ez dakit. Zuk? Bota, a ber, ez dakit, egia esan, gara baten 300 pa botalo, baina ez nago guneatuta. Merezi asko, merezi Maialenek asko, ez? Depende saioa, egaina eta zintzu dira top. Egaina, bueno, egaina ez? Baina kantatzea ditu, bai. Saioak? Bai. Bai, saio lepo, ez? Bai, momentik bai. Bai, ba. Azkenean Piccolo entagan horretan topatu genuen, hemen. Bai. Azpian da ona. Ba, gunero, kasi, Kare beharko dugu, men. Bai. Bai, emango zion, bai. Emango zion zorri, mikrofono. Bueno, biziposa, honi. Euskaltzaina da, ez? Zer dela? Euskaltzaina ez da?
Euskaltzaina? Bai. No jodas, bai, izenatu dute? Ez magot. Izan leke, Bai? Ja. Hori Xabi Paiak egin zuten komiki bat, aber nork hilduen egaina edo, ez? Hori, irakurri dozuen. Hori agian bereien ametxe zea izango zen. Txapelketetan parte hartzen zutenekoa. Nola, egainak zenbat bertso txapelketa irabazi zituen, Euskal Herriko zenbat txapelketa segidan. Tipo Messi. Nagusiak, ja. En plan, lau o bost. Lau bai. Lau, osea. Lanka sartzen egain, uste lau edo. Hori, lau bider, 16 urte txapelduna izaten edo, hola. Orduan nintzuten komiki bat... Amen, ipintxuna. Lau. Hemen lege badago, zindela mugikorra erabili. Bedite? Asma dizue. Bueno. Eta orduan, Xabi Paiak eta nintzuten komiki bat edola, gaina hilda agertzen dela, eta berzeinek hildauen. Eta, en plan, lehenengo sospetxosia, Maialen, berak nahi zauelako izan irabazle, eta ez tekize, eta hola. Baina, katu beharreko gama da Maialen, ez? Ez? Bai. Ez dago... Messi, bai. Osea, botako dunik ez dago, ez? Bueno. Ose? Gaztik ondo Ni datoz, hau nago, ez dakit. Ondo datoz. Nik ez dakit, ez. Osea, ni ongo aliman nintzen hemen ja bertxu ataz esperto bezala izketan, ja, bizkat. Deko eskaz. Baina... Baina hau espekulazio da, menetxuna, ez? Bai. Ja. Horraldetik... Nik uste gazteak ondo, baina Maialen alare goitik, beti. Supongo? Bai, bueno, bestik helduko dik. Ni nahi dut... Hainbeste bertu zaila nahi. Gipuzkoan kantatzen du, bakizu, zuk? Ez dakit. Ez dakizu. Zeinek? Gipuzkoan bebai. Outziten du, ez? Hori Euskal Herrikun bakarrik aldago, ez? Otze? Ja. Ta laburtean behin, nola txapelketa, bueno. Ia. Ja. Zerba. Bale, bueno, ez dakit. Bueno. Honi nukoan entzun da, bertxotatik bakarrik bizidian bertxolarisak ziala egaina eta Lujanbio. Bai. Beste danak, dagoela beste lanbide bat edo. Eta bertxotatik bakarrik bizidianak diala Lujanbio eta egaina. Bakarrik, ez? Ez? Geixo, bai. Bueno, gainak egunero bere zutabe, etaren zutabea daka berrian. Ja. Gero, Maialen, ez Lujanbio egin ditugu. Erre ikuskizuna. Hori. Irratzaio bai baukan, ez? Abe. Abe? Euskal Irratien, ez? Triple. Ez? Bai? Irratza igual ez, baina... Zutabe bat itezu, baina uste ja igual posturte. Ez que ez du zentzun zarra dela. Referentzia zarra, ez que mandela lau edo hola, tipo... GKS existitzen eseneko garaia. Eta gauza horiek, ez? Ondo, gaztiak. Bitu, oso gazte saioa dakaunez. Gaur goizean izan da Euskara Bildua. Zautzu zu Euskara Bildua? Ez. Rollo latendo, friki, software libre, internetari buelta eman, takata, lako rolla, ondo, petauta zegoen Donostin. En plan, e-bildua, Euskara Bildua. Osa, a-bildua beharren e-bildua. Logo hona izango zen, eh? Bai, mitiko berdea, ez? Agian euskaraz da hori. Euskaraz da hori. Hori, bai, ez da hori, iguala da, ez? Bueno, izalik, Euskara Bildua. Osa, bildua, ez? Bildua, bai. Bueno, igual inventa bainot. Bai, nik uste... bueno, izan ziteke. Eta hori ziren, adibidez, arroio... Oain atea da dela gutxi, TikTokek bazekiela, ez? Ikidatzi guan, gainera? Ez. Jakin bazekiela, adibidez, neskak, 15, 14 urteko neskak, biluzten ziela, zuzenean, gizon helduek, txampon digitalen truke. Ez, ordein duta. Hori da, bai. Edo, bueno, bain, azte honetan izan da, edo horrokan... Azte honetan, hori bai. Ikusirik Euskara Bildua. Hortaz ere aritu dira. Gai izan da, bale. Ez TikToken inguruan, baina hor dagoen mierda. Dani horretaz galdetu egin nuen zuekin, ze gazte dinamiko eta moderno eta zehazten ez, pues seguro. Gehiago kontatzen duzuena. Edo Twitterren, orain, Elon Musk egon da, Trumpekin kanpaina egiten. Dutxako manpara baten atzean. Ikusi, Zerak ematen. Joder. Bai. Belargi tiro egiten dieten horietan. Ekitalde noitzen zaio horri da. Mitinak, joder. Baina, rekuperatu dituzte koronaviruseko manpara horiek. Hori, dutxakoak. Ez tirotzeko, tiroa ez botatzeko, orduan bai. Hori, tiro aurretik. Azten dute hauek. Google ez dakizen bat izun jarri eskeote, bueno, eta Instagram eta Facebook ere, pues beste movida batzu da dela, horkezi, 1 milionen izunak eta hori dena. Alegia,
Zuek pasau bete hor? Osea, honetan guztietan ezagutzen duzuen movida, baina, segurazki, Instagramen, Twitterren, Facebooken, non zabete zuek. Nik Insta. Gusten, Insta fijo. Insta fijo. Bai, baina aplikazioa ez dako deskargatu orduan, nik kontrolatzen dut noiz hartu, ez neu kontrolatzen behar. Jo kontrolo, esan behar dek emain, noain bat. Sartu behar naiz ordenadorian, Googleen, Instagram.com eta nire erabiltzailea sartu eta hola. Nik neure buruai trampak ipintxetzat. Da orduan eitxot hori, baina no xipein. Ikuste otanen ja, larrei, kendu itxot, horietik aplikazioa. Baina gero, azkerin, trampa txarra. Ba, ez que da rollo tipo, bankoa dena gizkigu lapurra diela. Oan, zinek ez daka bankoan kontu kontat. Bueno, bankoa edo... Jo, ez que koltsoia azpia ez da behaukera bat. Bueno, bai, alternatiba... Bueno, bai, horta zitzen genezake, baina... Bueno, bai, igual. Bai. Zuke jo. Ez, nik ere badaka Mondragon kooperatiba daka nire dirua. Gordeta, seguro. Laboral kutxa. Eta honetan ere, baldin badakigu ere, badakigu hori pizka toxikoa dela. Baina, ere... Baina danak da, horren egonen biza. Hori da, esaldi nagoia. Zer galtzezu bestela, edo, ez? Bai. Baina, zinek ematen du pausua. Alternatiba, ez dakit Instagramen alternatiba badagoen, baina... Osa, deno kritikatzen dugula, baina nola bai, hortik ateatzea, ez? Piskat egiten da... Baina gero badaz, bai, jenti izaten da euskeraz sortu bigule hor bai materiala, ez? Orduan, euskeraz bada, ja hori ja da toxikoa. Ja, biza Instagramen, TikToken, orduan, YouTuberren biza euskerik be hartzeko hor espazio bat, ez? Hori be jentik esaten da. Gentia nolako den jentia, Bai, betiko diskurso hori. Euskeraz baldin bada, ja listo, ja ondo da. Kritikatu, ja ondo da. Eta kritikatzen duna da, espainolista. Zekina. Euskaraz buruti berak pixa egiten badigute, bueno, irekia bat, agora bira. Ondo, hori da. Bai. Ez nik Instagram ez dakat. Eta eukinun nik Instagrama. Nere gazte garaitan. Gaztea, hogeta besturtzen. Bai, ez, eukinun eta falta motatzen den gauza bakarra da, igual, kontzertuan kartelak, hori beste da, dana da, ja, Instagramen, ez da, ez da, lehen Twitterren, bazeuden, aurkitze zian, horrulatze zian WhatsAppetik, baina Instagram da. Sarrerak aldez aurretik eskatzeko Instagram. Ja. Orduan, bueno. Honi guztot, entzuna dakote, gaztetxuak, plan, 15-16 urtetakoak eta WhatsAppetik geratu beharrian, geratzen didala Instagrametik. Osa, behar baiken dago Instagrameko txatetatik. Eta ligao. Ligao lepo, ez? Ba, igual. Bai, dioten ez. Da hori famatzea, bentsat, ez dakit. Hori izan eitzen da, nik ez dait. Niri etxate pastan. Ez dait. Ja, honi igual Tinderra eta bajauta dago, ez? Boom hori egon zanta. Ja, gutxi entzutea. Hori egia da. Lehen gehi entzuten zan. Tinder da Grindr, zan? Ez, Grindr da marihuana mosteko, ez? Ez, baita. Hola da, iguala da? Bai, geixana, ez? Bai, hori da. Eta besten bat ere bado. Kaixo maitea. Hori? Ez, jazdo. Baina desagertu zan, ez? Jazdo. Desagertu zan? Bai, desagertzera doa. Zantzun, epemuga bat tipo mehatxu bezala. Ez bat oriño lau barkua gidatzera, hau baziak. Bai. Euskerazko ligoteoa, ja, listo. Euskerazko ligoteoa, ja. Interneten bidez. Kalean ere ez da gertatzen. Ja, esko hori da, eta gaina gutxi gara. Baina semaditan estereotipa. Ez da ligatzen? Zer gertatzen ez, jendeariek, igual. Ez? Zer gertatzen, hemen? Ja. Bai, Igual, gaztetxoa hori, belaunaldi berriak igual bai, geixau ligatzen dago, igual, ez da. Karo, hori nola konpatzen da. Ja. Gainera, kantitate. Ez? Kantitate o kalitate, bai. Ni lagun batek, nahiko ligoia zena, bazekien, matematikoki, nik ez dakit estel bat, agian ez egon, ez da estel, asmatuta. Bat, bi iru, berrogeita iru, pam. Bazekien esaten, zemat aldiz. Ostra. Bai.
43, zantzun. Asmatu dut, ez dakit, baina, bueno, bai, perfectamente. Baina orain egia da, neuk pentsatot, askoz be harreman bizkorragoek edutzen dizela. Bai. Ez? Osa, inok ez da una ja, osa, susto egiten di. Kafe bat, susto. Ez? Bai? Gizarte likidoa. Ja. Osa, geratze kopuru batetik aurrera, ja, gostin. Ez ki atzo lagun batek esazten, atzo entera usala zer zan gostin. Zezatziela gostin dauela itxen. Eta berak gostin zela ningo da, bera? Zinda izan, Nesta jakin ez agian zer dan, ez? Baina hori zinda. Bai. Eta kafe bat, oraindik erabiltzen da hori, Bueno, kafea... Baina oso mitikoa da, Nola da? Kafe bat artea gatuko da. Hola, bai. Eta bestela zeitezu, ja zeitezu. Zizan bizu ba? Ez dakit. Te bat hartzera. Bai, orain gara egon Rosfus, ez? Roibos, hori. Roibos mango. Roibos frutas del bosque. Hori. Eta etzan BJ mitikoa pelikula bat ikusi, pelikula etzan ikusten, ez? Nola? Bai, ulertu dut, honen ezken motzak. A ver. Eba, geratuko gara pelikula bat ikusteko. Pelikula bat ikusteko? Pelikula bat ikusteko, ez da, 5 minutu bez. Esan beste etxera joateko eskusa bat. Oso merkea, Baina hori oso mitikoa zan. Baina eskizineak ibalia pizka garesti daude, ja, no? Ez baina pelikula bat etxian, Etxian. Bai, etxian. Hombre, claro. Bai. Ez que aurrekoan Garbera junentzan, Garberako zineak ez hau zituzue. Garbera Donosti kanpo aldean dauen. Osa, altzatze dira butakak. Bai. Baina, bueno, lujoso bat, patu ite. Osa, bastante. Ma 2 euro terdi pelikula, hola, cosas. Bai. Eta emate izute jateko, pues, oliaskoa, de todo. Osa, americano total. Bai, exagerau. Oliaskoa jaten egon zaitezke filma Bai. Zegona. Bai, incluso alboan dakasun McDonaldsak 24 orduz ematizu jaten, orduan hartzezu, eta... Eta eman dezakezu etxetik? Baita ere, bai. Guai. Eta hankak igota, eta hola. Etxetik ez izango da eraman. Bai. Gu beti eramaten genuen. Bai. Kalimotxoa. Baina esan du bai, oficial. Bai. De hecho, ez dakit aurrekoen eraman ditu, baina, bueno, jun izan naiz. Eta de hecho, zeon pareja bat albuan dena ematen, baina sako, pelikula ikusi gabe, 2 orduz, eta pentsatzen da, hostia, pixkat inkomodo, sin más. Bakoitza bera aurkian, barkatu. Bai, eske daude, binaka pixka bat, eta gero dago... Binaka pixka bat? Daude, binaka, eta gero dago... Irunaka. Aulkian... Manpara bat. Bai, bueno, jana eta jartzeko maitxo bat. Bai, binaka, eta gero... Hostia, tu. Eta bakarri jote bali matzea, ja... Se acabó. Hori ba. Eta gaina izorratzea oso mundu guztiai. Porque, claro, zure albuan ez da inor jarrek, orduan ja... De iru basoi ez, Ja, baita, Inkomodu bai, Zeinaz bai da, zeinaz da... Depende, filma ikustea baldin basoaz agien ez dago alazorik, bueno, bai. Oliaskoa jatea. No sé. Eta, hau filman aurten dela, zuek film bat ikustaz egizenin, aurretik reseinak eta hor pupu itxeko zarie, edo ze? Reseinak? Gorka gehazte dituna. Puntuazioie, zemateko puntuazioie. Puntuazioak, Zuk reseinak igazte zuz. Bai. Bai, Reseño ditzen diote. Zinemaldiko... Bai, zinemaldia jarraitzen dut urtero. Bai. Baina, bueno, hor ez da horre seinai, porque hor estrenaldiak dira, orduan, baina bestela, bai. Normalia, bai, trailerra ikusi beti. Bai, bestela bikoteak inoala eta bikoteak ikusi dut, aiako, nahi du ikusi orduan ikusiko dut. Baina, bai, bestela, bai, zuek ez? Onzat? Ni trailerra minimo bai. Aita bin zinemaldia esan duzula gomendio horik, aurtengo zinemaldikoa. Oi, bat, zein izango zeke, pelikula onena edo... Onena, bueno, pelikula gomendatuko zenukena. Ikusiko nuke konklabe, saiatu naiz ikustu, estrenaldi bat dao, eunaiz behira interneten, eta jartzeko estrenaldia Espainian estrenatuko dela azaro bukaeran, eta beste pagina batean jartzezun abenduan. Eta ikuset beste pagina batean urtarriak, urriak 31, eta beste batean azaroak 8. Orduan, ez dakit noiz estrenatzen, baina guain, konklabe, eta, zer esango, Pero zer, ez dugu zautzen? Bai, Los Destellos, ez tezu ikusi Los Destellos? Emandu ezinetan. Eider Rodriguezen liburuan oinarritua, bihotzan diegia liburuko, lehenbitziko narrazioa, bai.
Vale, Bueno, hauzan pixka apuntauten. parte kulturetan, no? No. Ja, bere ganatu duzu, eraman duzu zure... Ez que justo, ez daitu esautzu zuen, web horri baten nabil olako ikastoro bat deitzen. Deitzen da, domestika. Hori, web horri xe. Da hor dazpillo bat ikastaro, ikasi aldo zue punto itxen, edo... eso ondo. Jo que se, stop motion... Edo zer da hor. Da ni apuntauna cuentos infantiles. Vale? Cuentos infantiles. Eta justo antxe ikesten benetan nabil, roi, apuntik eta... Komentzako ipuinak egiten. Ikesteko. Egiten. Sortzen. Eitzen ikasteko. Egiten ikasteko. Ara. Eta justo gauza bat horretxan ingurun, erreseinen ingurun, eta identifikaute sentidu nintzen. Ze, pintxe ban, literaturako Nobel sarixe irabazi ban, Isaac Bashevis Singerrek 1938, poloniar bat, judutarra, eta vegetariano. Oso garrantzita. Eta beran diskursun esan ban. Berak aurrentzako liburuk zaitxik idazte zituen, ez? Eta esaten ban, aurrek liburuak irakurtzen dituzte ez erreseñak. Bostaxoela zaizkie kritikak. Ez gustatu zaizu. Bai. Bigarrena, aurrek ez dute beraien identitatea aurkitzeko irakurtzen. Hirugarrena. Hirugarrena, ez dute kulpagatik edo iraultzan nahiagatik edo alienaziotik ihes egiteko irakurtzen. Laugarrena, ez dute psikologian erabilerarik ikusten. Hau dana euskeratuten euke. Bosgarrena, soziologia gorrotu dute. Seigarrena, ez dira Kafka ulertzen saiatzen. Zazpigarrena, oraindik jainguikoan, familian, aingeruetan, deabruetan, sorginetan, iratxoetan, logikan, argitasunean, puntuazio marketan eta beste hainbeste gauza zaharkitutan sinisten dute. Jainkoan sinisten dutela? Bueno, batzuk igual. Hombre, judutarra zan bera, ez dakit. Zortzigarrena, historio interesgarria gustatzen zaizkie, ez oinu harrak. Bederatzi, liburu bat espergarria denean, arrausi egiten dute autoritateari bildur gabe. Eta 10, ez dute espero idazleak gizakia askatzerik. Soilik helduek dituzte hain delirio infantilak. Wow. Ez dute espero gizakiak, bai. Bai. Ba, guzta baiaten. Ze, azken izo, sortzen zabezen nino, ez, osaz, errezen idazten zabezen nino, adibidez, o lo que sea itxe zuena, ez? Hor beti da, bestik zer iritzi eukiko da honekiko edo, eta gero iritzi hori zabaltzen da nan arabera, jendi jungo da edo ez, bai. Osa, gaur egun iritzixek indarra hondi xau edauke, berak produktu baino batzuten. Ja. Hori bizitzaren esparru guztitan, ez? A ber. Bai. Begiten duen ia oro aurrean egon daiteken erantzunaren arabera, ez dakizen bat horrek baldintzatzen gaitun pentsatze prozesuan bertan. Agian. Baina ez bakarrik pentsatze prozesuan, baizik eta jende gehiago. Osa, ez dauke eragina bakarrik zu pentsauko dozunin sortze prozesun, baizik eta jandi etorriko dan, zinera, edo ez? Hori ja besta, oza, klin, txin-txin. Txin, da hon. Euskal Herrian sortzen diren musika diskoen laurdena ingeles ezein dago, Arrokan irakurri non ez dago egituten. Ingeles ez egite duten, hemen, zertarako ditezu ingeles ez hemen. Ez? Dirua izango da. Porque ez du sinisten ja argudio hori rollo de eskenik entzutituan diskoak ingeles ez dira, eta orduan errepikatzen ditu. Dirua, ez? Erderaz, bueno, gaztelaniaz. Orduan, hortik jarraituta, zei igande honetan, bueno, gauza badukat, eta galdera bat erantzun behar dut. Esan galdera bat... Euskak kobaia gara horren, ez? Bai. Eta da hori, zuk sortzen duzunean, zertan noria begira zaude. Hori ez dute... Hori ez? Ingeles ez egingo dut edo... Bueno, hori ja erabaki politikoa da. Bai, bueno, guztia. Bai, baina hori... Hori oso. Ja, euskera egitea oso politikoa. Baina ez bakarrik hizkuntza, ez? Edo zer, ez? Ez. Gaia, salgarria izango tedan... Ez que asko kori esaten da, ez da salgarria. Hombre, gero... Interesgarria da, baina... Horti bizi nahi baldin baduzu, pues...
momentu batean, agian ez hasieran errezagoa da, agian ez diozu inori zor, edo ez duzu pentsatzen agian ipuinlari izango zarela, edo musikaria, eta egiten duzu nahi duzuna. Baina gero behin eginda, ja mundi hortan zaudenean, agian gehiago pentsatzen duzu, ni hortan gustatzen zait, nahi dut hortatik bizi, eta karo. Pues, ateratzen baut orain opera klasiko bat eta ni ezagun egin naiz rock egiten, pues, naiz dudan hori egin, alako, ez dakit. Eta bukatzezu 2 urtean behin, Durangoko azoka bezperan. Ka, ez que, ritmoak... diskoa, diskoa inglesez kantatze buenak, Belakok Londresen aurkeztu zuen diskoa. Bai. Eta Mesis, nola Ibaian sartuta. Gozek Bilboko nervioi ezean lantxa baten. Hostia. Ez dago ez, inor Londresekorik ez Bilbokorik. Ez batean, ez bestean, ez? Gozekoak, bai, Bilbon dagoela, ez dakit, lantxa antzeko, jate antzeko bat, ez da bilbainada atxo bat. Jate? Zer da? Gabarra. Ez gabarra. Ez gabarra, ez. Ez zaio. Getxo, no seke. Bueno, itxasontzi moduko bat. Turistiko bat, turistak erotetxune, ez? Zemenen, kontrako kaso bat dauz, osea, igual, esaten da, igual, musika talde bat, ez, guk kriston exitu okiku, orduan inglesez hasiko gara. Pero, ez du beste exitu oki, gaztelaniara pasauko bat, ze hostia, ez du exitu okiko, gure izkuntzi euskera da, euskera da zubukatu. Bai? Nik uste dut, oinatin kasuren bat egon, Aldrebezko prozesuak ezagunak izan ziren bere garaia, tipo Linton Town, egin zuna. Urtz. Baita. Urtzek ere egin zun. Eta ez hitzaien markatu, Garai hartan erabaki hori Linton Townena bereziki, karo. Ja. Euskeraz eta kitxo. Ja. Abestetik disko bat euskeraz, eta iguala erderaz ateatzea, aldi berean, Espainiarentzat erderaz eta bestea. Bueno, pues... Amaia Montero. Bai, enteratu zara? Temazo da hori, Bai, temazo. Euskera, zatera du? Amaia Montero. Oreja de Bango. Bai. Osea, un momento honetan Euskal Herria minduta dago, sakabanatua dago. Hori da. Bai, baina behinetan Euskal Herriako jendea dago minduta. Edo da Madrilgo jendea, hola... Ez nik uste hemengoa ere, Bai. Nik aurrekoan egin nuen, ariketa ia espirituala, izan zen, aspaldiko partez, teleberri oso bat ikustea. Kirolen erdian, aitortu behar dut, utzi nola, jasi ziren. Zan, España, Perro Sánchez de Gao, que si está beida desde aquí Sekoldo, mierda hori, que si ustelke... Bueno, España, lehendakaria joan zela Akitaniara hor vuelta bat ematera inor, que zagutzen duen batekin, eta bla. Gazako bomba batzuk, hor pum, akatu dituzte ez dakizen bat, tira, segi aurrera, eta la Oreja de Van Gogh, albiste eman, eta kalera eman zuten kasetari bat, jendeari galdetzera. Zuri zeiru ditzen zaizu, beste leire honek utzi duela, ez da posible izango. Jendeak iritzia matea horretar, pero si kasu pute diarik, azteko zergatik utzi duen, eta gero zein importa impresionantea. Luzena, albisteri Luzena, hori izan zara. Ona bidean, Espainiako irrati nazionala entzuten etorri naiz. Hostia. Eta, bai, zergatik, bai, egon naiz, aldatzen kanalak eta atera da hori, eta justo, egon dira Oreja de Van Goghen inguruan hitz egiten. Eta, ostra, bete dute denbora desente, ezer esan gabe. Ez que morbo desente da kanguza da, Zinork ez daki. Ba, era pizka gran hermano. Bai, baina atea zan, Leire Martínez, atea zan ETV baten bi batzuek. Ez da zer esango, bueno, esan. Ez barkatu. Nire teorixia da, Leire Martínez Dabil estanda programa honetan ETV, eta da horreli bomboa emateko. Eta aktore moduan... Aktore moduan, bai. Bai? Egin du, zer egin du? Ez dakit, baina... Bai, zerbait ezaguna zan? Bai, engantxatuta, baina nola da? Bai, aurrekoan entzun nuen. Asociatua. TikTokeko serie bat moduan. Bai? Zer. Ez? Ez dakit. Arrasterik ez. Hala ere, estanda horrena, hori ere, hor bai gutxi iraun nuela, baina. Ikusi nunean maia, hor dago. Sardui behor dago, Gainditu gaituzte. Kiliki fresko. La Oreja de Van Gogheko beste tipeja hau. Eta etxe bilduko bartzarkide hoia, osea, Sardui.
Kiliki eta la orejakoa. La orejakoa, eske da. Esan du, baina zer da, egiten du kiliki tontona egiten. Baina kilikik denbora da, ez? Bai? Nik edizko bain enteratuna mierda horretaz. Duela 5 urtere ja telebistan zen hori. Bai? ITB, bai. Ez gau da bigarren denboraldia, estandakena, ez da zuen jarraitzen ETV. Ez, hori gorra da, bueno, kopia txarra egitea ja da ETV-ren marka bat, ez? Pitiko Espainian zeituten, pues hemen egingo dugu diru gutxiagorekin eta kutreago. Baina ETV da netik, gauian dau, asteazkenetan bakarrik, hori ez da dulertzen, asteazkenetan bakarrik politikako, aktualidadeko maingurua Claudio Landak aurkezten. Claudio? Astean behin, Claudio zen nire lenguzinaren alboko atekoa. Nola esaten da hori, alboko atea? Bizilaguna. Buah! Impresionante. Pertsona normala da, Pixu batean bizi zen, Ez du maten. Nik uste nuen ETV-ko jandea bizi zela, ez dakit. Nik uste banatu dituztela. Miramon edo, ez? Landa asko dago. Bat dago nazio gintzan amorte, hor Euskal Herrian etorkizuna eta gero Claudio Landa, pues... Sensual, beti dago. Pero bigote horre. Eneri, gatazka honen arira torrexat burura, Amaia Montero, Mikel Erentxunekin lauteiatu kantoizunekoa. Ostia. Eta ematen ebela, kantaiken ebela, txorizo eta malkoak. Bai, nekia. Zure koloreak. Horrengoan jarriko dugu. Eta ez nekin, bai asemanista existitzen dela. Oendik, berrira. Ez? No, oendik, oain hasi da. Oain hasi da, baina, bueno, oain hasi da? Bai. Eta berdina daude. Ikasturte horretan, bai. Publizitatzen, 5 hilabete da mazki, baina ondera hilabete hori hasi da. Baina orain arroxa, jantzita. Arroxa, jantzita. Bai, bueno, iragarkia gintzat, arroxa, morea... Oida. Eta beste bai asemanita noiz zan? Ondala zemat urte zan hori? Asko. Barkatu fanin bihotz. Bera. Oia da klasiko bat. Zer respetu, gazteria. Venga, bain itzein dezakegu eskiberataz. Vale. Eta azte burontan dago, por cierto, ya que ari gara ikusintzun eskotan, Son Gokuko 35 urte bete ditula. Euskeraz. Bai. Eta Donostian eman barrute lehen atala, eta ikusi dut hor albiste argian atera dugula, bakizu zen bikoizketa zuzendaria. Xabiera Muriza. BTN hontzan, eta hori kontatzen. Hostia. Bikoizketa zuzendaria dena itzulizun ustez beak. Eta oso nabarikoa, ez? Ze euskara ederra zegoen Son Goku. Bai, ez dakit, nigara ez da nagin ez nekin ez da euskeraz. Baina, baina markatu dula belaunaldi bat, agur izar maja. Eta jartzen zuen bakoitza zeinekin duen, Son Goku egiten zuela sebe atentzia, eta gero egin zuela momenturen batean Gohan eta Goku bia batera, Gohan zela Gokuren semia. Gero Bulma, Ana Guadalupe Fernández, Bulma da, gero horitu naiz, hau, gaurungo begiradekin, jasarpen eta jarrera matxista gehien jaso zituen tipa beste hau, iratxo dortoka naskagarri. Bai. A ber, Son Goku... Bai. Son Goku gaizki itzaitea da, berritxarraz gaizki itzaitea bezala, ez? Son Goku... Hostia, jasoko dituzu, seguro. Ze estudio edo... Non sortu da? Iro hau, ez? Zeinekin zuen? Bai. Ondela gutxil da, gainera? Bai. Japoniarra esango da. Bai, Japoniarra uste dute... Baina ez da gibilikoa, ez? Ez da gibilikoa. Estudio ez gibili. Gibili? Ez? Ez? Ez da gizartan hori. Bueno, gero, jarraitu. Gero esan. Eta Freezerren hau jartzen zuen Jose Felipe Auzmendi. Osea, Julian Jantzi eta Claudio Landak, baina programa gehiago izan dituna eta ben, segureski. Eta Baskoniako saskitaldeko speakerra. Bai. Impresionante. Eta gero, Vegeta egiten zuen Feliz Alcarazo, hori da, Goenkaleko zipaioen burua. Vale. Hola, argaltxo hori. Eta gero egin zena, San Mameseko speakerrak. Osea, speaker bezala bokatu dute gaizto guztiak, Son Gokunak. Freezer eta Vegeta. Dio, hola. Bai. Itziaritu nio zipaio zenekoa. Bai. Por cierto. Gazte. Bai. Eta bueltatuko da, Goenkale.
Joder, hori norbete, benetan? Nik entzun dutenagatik bai bintzat. Gidoiak idazten badabiltza... Ea Aimar hortan da bilen. Ze necesidade. Ea Kevin hortan da bilen eta besteak kontatzen duena gezurra den. Ze necesidade. Bueno, egia esan, Goenkale pizkat, oroimen kolektiboan neko ondo ikusta dago, ez? Joe. Bai. Bai, azken urte da... Bai, bueno, a ver, lagunak. bai. Ez? Bai. Uste pizkat, bueno... Bai, a ver, bai. Agian garaiak aldatu ziren, eta osaiek, eta... Bueno, pizkadak gauza hon bat indezu eta utxi nahi dezu bukaera arte. Pizkat Rafa Nadal. Bai, ETB daka gaitasun bat... Azken laburtiak gaizki, baina, bueno. Daka gaitasuna, ez, zukutzeko, ez, norbait ateatzen baldin bada, tipo Danel orain, Danel hau... Pascual, ja. Jatorra den, ez da, ona, gehi esan duna da, leku guztietan. Gero, harrapatze du bestea. Julian Jantzi, pues bere garaien zezitun, saio batera, edo lau, ez dakizan izan bazian, ez tokeri bat. Zukutu, eta Goenkale, tío, ez eman buelta gehiago, ez? Televisión españolan da, eh? Bueno, ondo. Ez, tarteka egoten da. Uda nahi ditu mierdak. Ni oso urdurik hartzen da. Udako... Beste plato hori montatze dutela, ez? Ondartzen batean. Bai. En fin, bueno. Bai, eta Goenkale aipatu dezuet, de hecho, bueltatzen da, ondarragoaken segida ingo da. Ondarragoak... Bai, hori ona zan. Bai. Bale, bai. Nabiltza grabatzen. Justo ondarrune... Horregatik. Hori ona zan. Bai. Bai, ondo zegoen hori bai. Badakizu zeinek egin ditun urteak, bai? Zuk. 40 urte bete ditu? Ojalá, niko, 40 urte ditu. Beltzek. Bai. Zu hostiatzeko goz daudena. 40 urte brigada mugikorrak bete dituzte. Eta hori ospatzeko agian, erabaki dute, zipaien kopurua 8.000 igotzea. Zoain arte ziren, 7.000 eta 200. Gutxi irudiko zezkizu, behar ziren beste zeion bat, porque argi zegoen hemen segurtasun arazoa dagoela. Berritxu, eta nigo nintzen ez ez da bat bera ikusi, así que... Orain kexaka dabiltza auzotar batzuk, ez? Gasteizen eta segurtasun faltagatik. Horregatik igo dute. Igual bai. Igual hori da. Bai, gaixuak. Arropa de aldatuko diete, jaskera, arerako komentatu genuen. Beste flipagoak ere indute kanta. Aurreko azte komentatu zen duen, bai. Kanta entzun genezak, ez dakit denbora emango egun, porque 40 minutu da magomen txorrak esaten. Hostia, Jarko dugu zipaien kanta? Oso guapo da, A ver, ya topatzen dudan. Baina osorik ez, porque... Nork egin du? Nork egin du, oso galdera hona da. Egin du... Pradalesen hauteskundetako kanpainako adimen artifizialeko ahots Ahotsa adimen artifiziala da, bai? Eztea. Bai? Eztea. Uste izango zara tipo bat batzoki batekoa edo hortik, ez dakit? Batzoki batekoa? Ez, behitu nola oskatzen duen etxoen, segundu bat. Lucha hori bai. Eta bertsolariak ipaien artean batez ere beste jartu hauek. Que no se nos olvide, somos el escudo, defendiendo las calles con un esfuerzo desnudo. Queremos respeto, queremos igualdad, luchando juntos por nuestra dignidad. Bajo la lluvia, bajo la opresión, seguimos avanzando. La presión. Chiqui, bam, bam. El amor es mayor, esta es nuestra llamada. Escuchen el convenio pa' cuando. Y el convenio pa' cuando. Y el convenio pa' cuando. Y el convenio pa' cuando. Queremos convenio digno ya. No hay tendría fachada, ¿eh? Bitu, espera que erantzun dit. Oye, ya, ¿eh? Ertzaina borroka. Bai. Hala, por ahí. Eta hau zer egin dute. Hori Guardia Zibilek Bilbon egin zuten asuntua eta gero, atera da, edo... Bekorda, biltza... Baina denbora, ja, bai. Bai. Ez que gogatzen nahi sortu zeanean, nire hilel deno hasi komentatu duen beste lantoki hortan. Eta sortu zian, eta gogatzen nahi zoiekin hitzaiten batekin, sortu berri, ze hostia dago, sindikatu kanpo, no seke. Eta
soldata igoera 1.000 euroko soldata igoera eskatzen zuten hilabetero 1.000 euro gehiago. Bai, baina hau zenpora. Eskatzea librea da, Baina, hostia. Osea, 1.000 euroko soldata, bueno, bai. Baina kantu hau noizkoa da. Pasan aztekoa. Hori, bai. Vale. Manifan bat, oso zein gobe, ja, manifa pizkataztu zaie, ez? Bai. Nola ibiltzen ziren zipaion artean hostiaka, nahiko Baina, hostia, egoera gutxi, erotikoa zela, ikustea. Bai. Baina, ez, jazdia, ez? Ez, da gutxi. Ez que ja, bakezo, ja, sailburu aldatu dute. Bueno. Dago pringen. Bai, zupi. Pringles. Dago, bai. Horretena konpuntuko du. Gustatu zait, txio batean zabaldu dute, eta, bueno, claro, 1000 erantzunen artean, azkena ikusi nuena protxorro guztian, batek 2 hitzetan. Eta irutu zait honena. Haber estudiao. Osea, jende guztia, tortura, besteak, zuek errepikute duzu, eta honeko zondo bildu, ikaste bat esan egaten. Motherfucker. Oso. Enbeste diru eta hostiak. Ikasi. Eta ez hostiak ematen jendeari. En fin. Bueno, pues oize, zipi kontuak. Eta kize bai komentatu nahi duzuen, bestela ni, bizki, ja, ez digu denbora mango, beti egiten du iguala, tia. 9 minutu behatzen, ja. Yeah. Nik itzen nahi nun udalaitzeko gurutzean inguruan, baina... Ja? Digo, ez dakit denbora emango duen, Guapo esan da, ekintza. Bai. Ikusi zuen, Arrasateko... Bueno, Arrasate da? Bai. Udalaitz, ni beti Bizkaia. Arrasateko udalak atea du harra gaur. Ikusi eta zeke, bai. Bai, orduan bak, Arrasateko udala nik ere korri da, tegia da. Roia da, zumbatu dutela, mendi mitiko hortan, Aste buru hontan. Ez da gino izan da, noen dela gutxi. Osbornaren zezena eta gero. Bale, ni Osbornen azentera honitzen. Ez que horrek ematen du. Ni Osbornen azentera honitzen, bai. Eta hau zumbatu dute, eta gero gautzi dute hor, 10 metroko, 10 metroko, eta 250 kiloko gurutze zahar bat. 1100 piko metrota jarrita gona. Que por cierto, gero irudia zabaldu dira, nola igo zituzten area, 60 gizon, osea, mendi azpitiko oraino, hola, eraman da tipo prozesio txungo hauek, baina eskaleran. Hola, danak. Eta nola, gurutze gehienak, mendizale elkarte jarritakoa direnek, gehiena frankismoa, por cierto, hau bezala, pues ja movida, claro. Davide guztitan zen, mendizale nomenezko gurutze bat, bota dute ez ezagunek, eta hola. Eta EAJak eskatu berriro jartzea. Eta zena jarriko du? Zein jarriko duen? Bai. Nik gustatu zait, claro, EAJak esaten du, berriro jarri. Gero agertu dira beste jarto batzuk, euskalo, seguro, zaharruno batzuk. Arrasate zintzia alkartea. Eta zaten du, arrasatear askok bere egin duten ondare elementu bat ezabatu da. Gure arbasoen gandik jasotako tradizio eta adierazpen biziak ere hartzen ditu bere baita. Arbasoak oen dela 50 urte jarritakoa. Ja, flipatu dira. Eta gero Etxe Bildu alkatetzan do. Ez dutela berriko jarriko. Zergatik? Pues la mítica, eskerretik, hola, txok, no eskibatu movida, baina movida esortu gabe, bestutako gunea delako. Ingurumena. Venga. Oso ondo. A ver, nola egiten dudan, erdian geratzeko. Eta ondo jokatuta karta. Bai. Baina ekintza guapa da, Bai. Mendiputa hori guztitan dagoen gurutzez josita, a ver. Da zelan bota da. Ez dago bideorik, ez dute zabaldu bakarrik utzi dute ogar bat. Nahiko guapa, bete omendakat. Izan ziteken arriztut argi mugarri edo igarri, izan ziteken egurren borlore edo landare, izan ziteken arrano auntz bele edo zai, izan ziteken eskora piolet lai edo egitai. Bertxolari... Zin dago arrasaten bertxolari. Baina poema ona, Bai. Baina ez, gurutze santua da. Zen. Horrek dakarren guztiarekin hartzen duen pisuarekin. Eta bai, hau ere omenaldi bada, orduan eta arrezkero zendutako mindizalei eginekoa ere bai. Burdin puzka honek dakan zama arinduta gainera, historia guzti hori kentzea da haien motxiletatik. Eta bain azten da hemen ja pizka perlatzen diren. Ja jote zaie. Egan egin ditzaten haien ametxek, marirekin batera, geure mendi eta baiaretan, libera ditzagun guztiek arbasoen ametxak, sorgina, mendia eta lurra, botere zapaltzaile guztien atzaparretetik, at.
Bai. Behin mari sartu. Bai, Oso ondo zijoan, Bai, oso ondo zijoan. Oso ondo, zijoan. Izan da rollo Kataluniako independentzien memea. Tipa... Eskoa galtza da. Bai, eta gero handi guztia pasatu. Edo igual Carmen mola bat, ez? Hor egonda, zati bat batek edatzi du bestea batek, ez? Hor, bi esku daude, ez? Ez dira, dos jarri eta zu hasiera da nia maiera. En fin, hoize. Ekintza guapoa, abezina osartzen den Gorbeiako gurutzea botatzea. Hori egiten denean, beste gora baten egon gara Euskal Herrian. Beste Euskal Herri bat. Nik uste baiet. Baina momentuz non gauden. Baina bota indute, Eta hor dago? Ez do. Arrastoak hor dago, ez daude. Horen hori da. Desagertu den dela. Kendu dituz, osea, ez dute utzi horre txikituta asuntoa. Ez. Eta benetan jakimina dakat nola eman dute. 250 kilo como txorizoa. Mendi puntati, baina ez. Ni pentsatu nahi dut, o zatika eta lurpera hau, o antolakuntza... Antolakuntza ikaragarria. Ez que edo nola ere antolakuntza handia, ez? Antolakuntza majoa. Ostia, haino mozteko. Esperantzak, Bai, hori den antolatzeko gai den jendea dagoela oraindik. Eta hori den antolatu dunak, idatzi du guar... Bukana xistrin hori, Bai, bueno... Eta jarrita pegauta, eta serra baten marraskerekin hori geratzen dan... Igitaia. Igitaia? Igitaia, aipatzen du. Bueno, aipatzen du, bai. Osea, ekintza guapa da. Baina, karo. Bai, non dagoen gurutzea, hori guapa da. Adibidez, argi aurrean dago mendiga, buruntza. Hor ernaik ere botasun. Bota eta hor utzi hildakoa. Ingurumena, ez? Horrek kendu gara. Ba, fuera. Bai, horra erundiko da, ez? En fin. Garbigunera. Baina mendien, hori Turner Biali zuen albistean ikusten merezi duela, hemen beti gustatzen eskiu Euskal Herriko flipatuak aipatzea. Elgoibarko herritar batek, urrengo urtean, 25ean, Karakate, hori gango mendi bat izango da, Karakateko igoera 375 aldiz osartzeko erronka esarri dio bere buruari. Tipo honek ez dio, ez da denbora bat eskaini, ose, onain normalean da, alako astokeria egitea. Bueno, a ver, helburua da... Egunero juti. Ez. Ez, azaldu nola ingo dut daina. 375 aldiz, osea, berez egunero juntatorrena, claro, lan ingo du, honek, bai, ez dakit. Eta tipoak ingo du. Orotara dia 4.000 kilometro. 249.670 metroko desnibela. Eta ingo du. 2 itzuli oso, astelenetik ostealera, hor lasai. 3 larun batetan, eta 2 igandetan. Bai? Hola, astean. Beti, urte osoan. Urte osoan. Eta noizbait, gaizotzen bada, edo normalean egunero hartzen duen farlopa, egun horretan ez badaka, eta ezin badu, agian beste aste batean, egingo du bikoitza. Horrek ez du lagunek. Nire galdera hori da. Ze momentutan bilakatu dugu gaizo dagoen jendea referente, eta albiste bada, leku askotan agertu da, eta... Begira, Ondarrun adibidez, hori egin zuten urte batean, egunero norbait ondarrutar bat igo behar zen kalamendira, eta argazkia atera. Eta igotzen zuten pertsonaren argazkia. Orduan, erronka zen egunero norbait, jendea ikusten bazuen ezela inorrigo, igotzen zen. Detaia. Gol ez dago? Kalamendi ez da ondarru, berritxu da. Claro, eta zuen minduta. Baina, beste modu batean, ez? 375 aldiz igo ziren, baina, herritar ezberdinak. Ez? Bai. Honek ez, honek bera bakarrik. Izena puntautan, baina ez dakizin den. Bai. Hori komunitate sentsazio hori ez dauka. Nik uste txikitan oso eski pasazugula eskolan, edo... Ez da posible. Osea, noraino heldu bat garantze. Igual zer da, rekord Guinness bat egiteko, edo? Histori ere. Bueno. Edo zerrena. Seguro inok ez dula egin. Hori seguro. Baina, oain arte sikiera jarto hauek bilatzen duzuten aitzaki sozialen bat. Ingo dut hau, ela gaixotasunan aurka. Bai. Eta, vale, ondo behi gomen dira. Baina hau ez, zuzenean nola, albistea. Digo, oso ondo.
batzuk gurutzea botatzen, eta beste batzuk gurutzea buruan dakatena, porque... Bai. Euskal Herriko flipiak. Eta hola, bueno. Lagunak? Oso ondo. Bai. Hor? Bikain. Bai, Ja? Hola. Bueno, Altuan está, bukatzen dira night Altuan showak bukatzen. eta gauza hiek, Rollo... Jende azten da dantza, musika guapa jartzeu, Ja, eske, a ber, guri deitu gaituzue, ez duzuelako beste inorreuki, orduan, Bueno, denez esan. guk ez dugu utziko lan oso Horrega altua. sobrak, horrega. Osea, sobra moduan, ni gainera neska moduan, segurazki, hor, kupoa pixka betetzeko, ez dakit diru hostia. laguntzaren bat irabazteko den, edo? Ondo Ez? pentsauta, Hori... Ja. A ber, Emakunde. Eskatu, Bai. eskatu. Abildua Emakunde. Badakigula entzuten duzula hau saio parekidea da. Ongo da pagita bat, Pagita, ez? bai. Arroxaz dago dena. Arrosa dago Arrosa. gure Bai. zea. Bikain, eta hortitzen dugu ordu bete. Perfecto. Egon listo. zarete hor gaztetxe azpian kaka eginda, eta gero orain konturatu gabe. Bueno, konturatu. Osea, oraindik dago, aber noiz jartzen duzun kantua. Kantua, ontsa jarriko dugu. Ze kantu da, ba? Azken aldion entzun dut. Mala Rodríguez hautzen duzu? Bai. Mala Rodríguez jatorra zeneko garaiko, hor kanta bat. Eta noiz utizun jatorri esatea? Ez dakit momentu Ferminekin zein hasi zenean? Ose. Hor, nik uste hor, ja zegoen prozesuan. Hor zegoen prozesuan. Bai, oan ja hindu kalamaro bat, ia. Osea, kalamaro? Bai, kalamaro. Andres Kalamaro bat. Nongoa da? Ez eta ditu, Nongoa? Bai, Andaluza ez da? bale, dakin orde. Bai, hola, raperilla, hola, Bai. guai, Bai, hasi da batean proge, eta bain, bueno, Eta jarriko duzu, guai izenekoa? Bai, guai izenekoa. Bai, Bai, izenekoa, temazo, oso nada. bale, Amaitzeko. bale, Nanai, Nanai izan hau? nanai. Ondo, vale. Entzun, Vale, agur lagunak. Agur. Nahi bauzu, beste da jarritu, esakio, beste noiz bai deitzen diguten da arte. Urrengo, Agur. Bai, nahi etxe albatu gatu zait, momentos. Así que, bueno. Hau nire herria da ere. Ah, bai? Bai, Beira. Bizkaitarra esan duzu, baina nik odola erdia hemengoa. Ah, bai. Giputxa. Ez gaitezen hasi Giputxa. nazionalismoekin. Bai, Ah. Zumaia eta Zarautz. Bai. Bueno. Zuek zoazte, hori garbi dagoen gauza bakarra da, gurasun etxera. Bai. Ixi! Mala. La la. Por ti, sí, por ti. Yo sería capaz de morir si tú me das amor sincero. Mírame a los ojos si me quieres matar, na na na, yo no te voy a dejar. Mírame a los ojos si me quieres matar, na na na, yo no te voy a dejar. Mírame a los ojos si me quieres matar, na na na, yo no te voy a dejar. Mírame a los ojos si me quieres matar, na na na, yo no te voy a dejar. No pagues por pecados que no existen, te han ofrecido un elixir, una supuesta vida mejor que acabarás pagando aquí, en el mundo color de rosa, con olor a cosas asquerosas, y así creció y se hizo fuerte, una mentalidad con el miedo arraigado en la gente, con complejos suficientes, va para un tren, va para un avión, y todo lo que haga frente al desarrollo de la mente, inconsciente, no saben lo que se pierden, lo que podrían encontrar, si abrieran sus corazones, si dejaran de pensar en lo malo que les va a pasar. Por cierto, hacemos buena pareja. Tú le pegas y ella se deja. Mírame a los ojos si me quieres matar. Na na na, yo no te voy a dejar. Mírame a los ojos si me quieres matar. Na na na, yo no te voy a dejar. Mírame a los ojos si me quieres matar. Na na na, yo no te voy a dejar. Mírame a los ojos si me quieres matar. Na na na, yo no te voy a dejar. No dejen al pobre chiquillo en el banquillo. Déjenlo tranquilo que aprenda el cuchillo a llevarse
si te van a partir la boca. Ay, Señor, enséñame a caminar. Aún me queda mucho todavía en que pensar. Si a mí no me comprende nadie, yo me siento sola. ¿Cuándo va a aprender tú a poner una lavadora? Voy a empezar a pensar en cambiar de emisora. No te quejes tanto, ya va siendo hora. Los kilos que perdí, ¿a quién se los tuvo que encontrar? ¿Y qué voy a hacer? Si se atreven a venir a mi casa a faltar, nanay, yo no les voy a dejar. Yo los voy a matar.